Jagoba Zubikoa naiz, 50 urte beti behar ditu datorren astean, eta eskultura munduan sartu naiz, baina hori dela denbora gutxi. Zerratzun, erosinuen etxe bat, eta konpontu nuen, bueno, haimitz konpontzen. Eta hango bakearekin, eta, bueno, betitik izan dut ola da, nahi nuen egin baina denborik ez. Eta krisisak egin taula, hasi nintzen, probatu nintzen, ez nuen, eta horregatik txartu nintzen mundu honetan. Eta, bale, hazin nintzen hor, beti, zurakin taula beti izan dut harreman bat, eta hazin nintzen gauzak egiten, eta... zen nire barneko gauzak atratzea eta nuen nahi kondizionanterik edo orduen ni hasi nintzenean ez nuen ikusi ja. Eta horrein bai, badire pila bat, baina nola bat oza, erteko nola ez zutarrane, oza, zaki. Egiten dutena zurzarrekin gehien bat, zurzarrekin, zure botaiakin, etxe barne, bueno, etxeko etxe ondoko basoan giren zuaitzekin, eta zur bakoitzekin zura gerten duena, bueno, zura gerten duena edo zer puzten dioten, horren arabera egiten dut, horregatik dena da desberdina, arroz desberdina. Ezket da egunero edo astero edo hilabetero edo beti nago bai, beti nago bai egiten eta hori, bueno, eta hori nire uste izanen da betiko. Bueno, gehien bat sentikorra, arron sentikorra, da, sentitzen dut edo zein gauz, oza, txikia, bueno, ikusten duzur bat, edo egurra, bueno, edo harri bat, edo burdin bat, edo zein gauz, eta amaten kriston sensatzeak, eta neguztez nahi oso sentikorra. Kultura hau hasi nintzenean ikusten nion posori korputz bat zen sustrai bat, aritz baten sustrai puska txiki bat, ez duela deustako
prinsipioz, baina azkenan ikusi nion, eta hasi nintzen modelatzen pixka, eta atraten zera purdi bat, eta bularra, baina uste nion ez zirela atratzen titia, neska baten titia, orduen erran non, pues, egiten diot mutil batena, eta no, zura zeukan hiru punta, usten dela hirugarrena hemen bertzealde hortan, eta txompizket, hola, eta azkenea egin nuena zen, bez hori historia bat egin, alde honetan da, gizonaren pitilina eta bizkarra neskan batena, eta bertzealdean da, neska baten purdia eta gizon baten bularra, eta horren arabera, pues, erran nuen, pues, bueno, hori izaten alda, eta postura hortan, egin nuen hori, pues, LGTBI kolektiboaren omenaldi bat bezala, usten denez, delako, pues, hori, sexo guztiak hor alderantziz jarritak, eta posizio batean, pues, hori, pues, gogorra delako mundu hontan ari da konpontze, baina hori gogorra da nola dagoen, eta injusto da niretako, eta horregatik nuen hori, eta konten geratu naiz hori lortzeagatik. Hala zen. Hartzea zura eta garbitu, leheni garbitu ongi, eta ja gero begiratzea eta bueno, harreman bat sortzea bion artean, batzutan sortzen da aste batean, edo egun berean, edo gertze batzutan bi urtetan. Baina hori da, ez dagoela modu bat berezia iteko lana. Hombre, ez, beti ez. Askotan bai, baina bertze batzutan geratzen ari, oza, ez dakit, beti badago zerbait igual, ez da, komplikatu txamar da. Bueno, pues, normalki uzten ditut eta gero, oza, eta denbora bat paskuita, normalki uzten dio non zegoen nik uzten nuen gauzarra ba, edo ez zaila gustatzen, eta azkenea pues, lortzen du hori, azkenean akitzea ongi. Bertzen ahaz ez du, oza, ez du uzten du, edo egiten dut gauzarra ba, edo botatzen du. Pues, ez dagoela, bueno, nik usten dutenez, badira hainbertze aldiz dela zerroide rehabilitatibua edo, baina hori, pues, momentuko, oza, bizi momentuko gauza dira, eta nire bizitako nire sentimentuko gauza momentuan. Bueno, ba, Nafarroan edo gozien lekutan, pues, ba, zaila, laguntzak dola, ez dakit nire uste guti edo ja, ez da erresa. Da hori behar duzu gogo asko eta fizio asko jarraitzeko gauzoketik.
Du, arrontzalea, erkundu bezala, zizuna la fronta, baina, oza, ez da, ni behin bine ez da ez nahi bizi ez ditu berekin. Gustatze bat zailo, aintzina, gainera da droga bat izala, ozera, azken zara eta egizke gero ja ezin duzutzi. Da gauz bat barnekoa eta ja sartzen zarenea guztian erute zaila da. Pues orain momentuan nago hemen muebles perezen ze, bueno, zen lehenago, eta orain konpotu gu pizke iteko esposizioa, Fernan Gorostiduekin, margolaria, eta momentu zeren, eta beti egiteko, gero igual datorren urtean, pues bertzelgu batean, baina normalki egiten dute urtean zehar, bueno, urtean, behin pien Elizondon. Eta etxean igual batzutan izaten dut, gauzak erakusteko, baina nahi dut egin, hori nahi dut etxean euki esposizio txiki bat, hori dut egin nahi badu bateak ustera, pues, baina hori izanen daia datorren urterako edo.